gertatzen da? Zer da hoi? Ekarri. Uste duzue hau taxuzko idazlan bat dela? Koherentea, kohesionatuta, aberatsa eta katxigabekoa dena? Horrela pentsatzen duzue azterketa gainditzea? Entzumena doan atera zitzaizuen, irakurmena musutruk. Ahozko proba falta da, eta entzun, mintzamenean ongi ahoskatzen ez baduzue, gorriak ikusiko dituzue. Hasi, Mikel. Sei sisa horizka ziren sorginak egosiak. Sei sisa... Horiskak, Mikel. Sei sisa horizka... Berriro. Sei sisa horizka ziren sorginak egosiak. Sei sisa horizka ziren basotik ekarriak. Ondo. Neri egokitu zaidan gaia, neri egokitu zaidan gaia, niri egokitu zaidan gaia, egokitu zaidan gaia, neri egokitu zitzaidan gaia, niri egokitu zaidan gaia, egokitu. Eta gaiarekin bukatzeko, eta niri dagokidanez, Osakidetzako oposaketei buruz dudan iritzia, azalduko dizuet. Az zaitezke, moñoña. Jakin mina, To, iritzia. Hanbotoko mari jartzen dina testigu. Hanbotoko mari jartzen dina testigu. Bigarren deialdian azterketa gainituko dinat. Zindagit. Gauza hitzak. Itxatxia duela gogoratuko dinat. Eta mugagabea egoki erabiliko dudala. Hitzeman, lortuko dinat. Bai hoxe.